eman dagunen egunerokotasuneko zean oso ondo murgiltzen dela, edozein orrialde irikitzen dezula, nik uste eta ahalegin berezi egin duela egun edo garai hauetako gertakizun politikoak aipatzen, literatur lanak, zenbait albiste, futbola ere esan nahi dut badaudela olako keinu batzuk, historia gaur egungo zeatan kokatzeko eta literaturari eta zenbat liburui eta idazlei ere egiten zaizkien erreferentziak importanteak dira, ez? Edo zenbat aktore, pelikula eta alde horretatik oso aktuala dela, ez? Eta freskoa esan detenen horixe esan nahi nuen. Gero ere, ez dakit, maketa aldetik eta diseinu aldetik, Jon heterodoxo xamarra izan da batzutan. Esan bezala tal mordoa dira eta oso motzak eta barreta saiatu gera ere forma aldetik, ez hola testu, goiti berako testu zeak, luzeak eta zea egiten, eta eman izan diogu baita ere estilo aldetik forma harin bat, elkarrizketak, referentziak, letra aldaketak egin ditugu, grafitiak ikusten dira, eta, pixka bat, saltxero xamar. Aspertu ez daitezke.